Maikaren martxo hauen niretzako hila bat miragarri. Nik neu bertan ezagutu bainuen bihotzaren argi betegarri. 5 egun bakarrik izan ziren argiaren iria ikusteko. Nahiko eta soberan izan nituen halako gauzez maite mintzeko. Baina eskuak orain lotuak ditut arimaren naia asetzeko. Ezinezkoa den altxorra nahi dut berandu datzera bueltatzeko. Gogoratzen hasten naizen guztietan dorre izugarri bat ikusten dut. Begien malko ez dago guztia aire ziztu batekin lehortuz. Bidai luze bat dut orain buruan gehiegi zote da niretzako. Beranduegi bai izan daiteke ametzar bat orain berpizteko. Baina eskuak orain lotuak ditut arimaren naia asetzeko. Ezinezkoa den altxorra nahi dut berandu datzera bueltatzeko. Baina eskuak orain lotuak ditut arimaren naia asetzeko. Ezinezkoa den altxorra nahi dut berandu datzera bueltatzeko. Naizen guztietan dorre izugarri bat ikusten dut. Begien malko ez dago guztia aire ziztu batekin lehortuz. Bidai luze bat dut orain buruan gehiegi zote da niretzako. Beranduegi bai izan daiteke ametzar bat orain berpizteko. Baina eskuak orain lotuak ditut arimaren naia asetzeko. Ezinezkoa den altxorra nahi dut berandu datzera bueltatzeko.